Mendian gora, oso ezaguna den neskato bat bizira. Goazen! Heidi itzuli da. Aizona! Heidi! Aurpegi ezagun batzuekin, Hori ez da zuretzat! eta istorio berri batekin. Tira, azka! Askok ezagutuko duzue, gure negozio gizona gurgarria, Nightingale jauna. Entzun duzu hori? Kakamutzkumea da, zaurituta dirudi. Hortik atera behar dugu! Heidi! Norbaitek nire tranpatariko bat apurtu egin du antza. Piztia basatiara. Mendian egon behar du. Berriro eramango zaitut zure familiarekin. Etzen nuke bakarrik joan beharko. Hau egin behar dut beragatik. Behartzen baldin banauzu. Prestatu abentura ahaztezina bizitzeko. Mendia leku arriskutsua da. Amildegiak, kobazuloak, harri jauziak, eta bapateko eguraldi aldaketak. Ezagutu benetako ausardia eta maitasuna. Herri honi laguntzeko esfortzua egiten ari naiz eta hause jaso behar dut trukean. Heidi horrexegatik. Ezin zaitut galdu berriro. Zurbitu! Heidi, katamotzaren erreskatea. Abuztuaren 22an zinema aretoetan baino ez.